Etxebizitzaren krisiari aurre egiteko historikoa izan daiteken bozketa bat eginen da bihar Euskal Hirigune Elkargoko bilkuran, hain justu, konpentsazio sistema ezarri ala ez bozkatuko da. Gure saioan azalduko dizuegu zer den konpentsazio dispositiboa, arratsaldeon eta ostiralero legez asteburuko planak ere eskainiko dizkizuegu jarraian. Etxebizitzaren arazoari irtenbide bat atxemateko bidean, eztabaida garrantzitsua eginen da larunbatuntan Euskal Elkargoaren bilkuran. Izan ere, etxebizitza turistikoen alokairuei konpentsazio neurria ezartzeko proposamena eztabaidatuko da. Eta zer da konpentsazio neurria? Hornituriko etxebizitza bat daukazularik, bigarren etxe bat dena, zure lehen etxea, gero bigarren etxe bat, eta etxe bizitza hori, nahi behar moduzu turismora edo osoki turismoan alokatu, behar duzu horren truke beste etxe bizitza bat jarri parke alokatibo pribatuan. Baitu behar dituzula 3 etxe, metro karratuko puru berdinekoa, eta herrian bertan, behar moduzu etxe bat, beste etxe bat izan beharko du beste etxe horretan, herri horretan ere bai. Orduan, alde hortatik, Hirigune Elkargoan hartuko duten erabakia nahiko konpentsazio indartsu bada. Salbuespena 120 egun arte alokatzen dutenen kasua, euren etxe bizitza nagusitik gela bat alokatzen dutenena, edota ikasleentzat alokatzen dutenen kasuak izanen dira. Gaur egun 310.000 biztanle inguru ditu Ipar Euskal Herriak, eta 51.000 etxe daude alokairuan, parke pribatuan, horien artean ia 10.000 etxe bizitza turistikoak izan ere, alokairu motzeko etxeen eskaintza 120 hazi da azken 5 urteetan. Konpentsazioa berez neurriaren sedea hori da, da gero eta zailago egitea hornituriko etxe bizitza turistikoen garapena. Gaur egun erazo handia bada gaur Ipar Euskal Herrian espekulazioaren arloan. Etxe bizitza gero eta jende gehiago dago ezin aurkituz etxe bizitza bat bizitzeko. Bigarren etxe bizitzak eta Airbnb, Abritel edota Holidays plataformen bidezko epe laburreko alokairu turistikoak nabarmen emendatu dira urte osoko alokairuen kaltetan. Hauen hitzetan, neurri honek baina ez du deus konponduko. Eskaintza gutxituko da eta ondorioz hotelen prezioak ere emendatu egingo dira, eta jende askok ez dauka dirua hotel bat pentsio osoan ordaintzeko. Halaber, etxe bizitza nagusiaz gain beste etxe bizitza batzuk dituztenen artean, 80% bakarra dutela diote. Horregatik uste du neurri hau zorrotzegia dela, ulertzen du arazo bat dagoela, eta irtenbideagian, lehen bigarren erresidentziari neurri hau ez ezartzea dela dio, bai ordea agian inbertsio moduan gehiago dituztenentzat. Urte osoko alokairura bideratzeko, etxe horiek, baina bigarren erresidentzia bakarra izan da, ez da eraginkorra dio. On ciblerait des gens qui en font un revenu, un investissement. La première résidence secondaire, le but, ce n'est pas l'investissement. Biarritzeko kasua esanguratsua da eta alda mugimenduak hainbat ekintza egin ditu azken urtean. 2021 urte ondarrean, urte osoan alokatzeko bakarriko 28 eskaintza aurkitzen altziren agentzia edo plataformetan. Tokiko biztanleen 100 galdei erantzuteko. Aldiz, turismorako 706 etxe bizitza hornitu libre proposatzen ziren. Gura latzak sortzen ditu tsunami baten irudia ematen dugu, eta ia dena hornituriko etxe bizitzen garapena tsunami moduan ari da edatzen Ipar Euskal Herrian. Eta hori etetea ezinbestekoa da. Eta hortan hautetsiek larun batean izango den bozkan badute erantzunkizuna. Herriak eskatu du, izan da manifestalia azaroaren 20an, 8.000 pertsona joan dira kalera, 8.000 pertsona kalera joan diren egun horretan bazien bost eskaera eta horietariko bat zen konpentsazioa.
Instituzioi neurriak alde egiteko joan den azaroaren 20an Baionako manifestazio erraldoia agintzen, baina neurri berriak ez dira denen gustuko. Azken egunetan, Koietzen Arrondaiako auzapezak esan du neurria ez zaiola egokia iruditzen. Hendaian esaterako turismoa hiriko aberastasunaren 17% dela kontuan hartu behar dela eta komertzianteen kalterako dela turistak etorriko ez balira. Eta interneteko plataforma horien elkarteko ordezkarien hitzetan, ez dute alokatuko eta beraz, beraiek urtean behin etorri nahi badute ez dute ezpare salduko eta itxita egonen dira etxe horiek, ondorioz komertzianteei ere kalte eginen die. Konpentsazioaren dispositibo hauia da beste hiri handietan dago, Nizan, Bordelen eta Parisen esaterako, baina lehen aldia da lurralde osoan horrelako neurri bat hartuko dela. Hala ere, dispositibo honek, iparraldean, 24 herriri eragingo die tentsio handien jasaten duten 24 herriri hain zuzen. Bordelek eman dituen datuen arabera, 8.000-etatik 4.000-atara jautsi da hornituko etxe bizitzen kopurua, erran nahi du eraginkorra dela neurria. Eta gaur egun etxe bizitzaren gaian neurri eraginkorrak behar ditugu. Jada Frantziar estatuko Paris, Bordele, Nantes, Lyon edo Estrasburgo bezalako hirietan hartua izan den neurri hau izanen da protagonista Euskal Hirigune Elkargoaren biharko bilkuran. Euskal Herri osoko 112 ikastoletan gaur Ipar Euskal Herriko ikasleek azterketak euskaraz egiteko eskubidearen alde elkarretaratzeak egin dituzte. Hauxe gaur goizean Ziburukoan egin dutena. Euskal Herriko ikastolen elkarteak sehaskarekin eta azterketak euskaraz kolektiboarekin batera egin duten deialdia da. Eta guraso, ikasle, langile eta orokorrean euskaltzaleei parte hartzea eskatu diete. Epeak gero eta urbilago ditugu eta egutegia gero eta tinkoago, presioa ere. Horren arabera, igoko dugu, ezin dugu erantzunik gabe egon horrela, eta ezin dugu utzi gure ikasleak azterketak pasatzen beste hizkuntzarekin. Momentuan ari gira joandinak egiten, Parise eta Bordelen artean, batak eta besteak diote bestearen ardura dela. Argiki, denak edia itzakiak atsematen ez egiteko. Eta azterketak euskaraz gibelatzeko, albezain bat, erabakiak, ez dira usartzen ez argi baten erraterat, baina ez dute urratxik maten, bai ez errateko. Beraz, egira, joandina horiak egiten, Pariserat aldi batean, Bordelerat besterat, eta segituko dugu lortu arte. Ikusentzuleok, ostirala da eta asteburuko planak proposatuko dizkizuegu gaurkoan Azparnen hasiko dugu itzulia, ez da, Aitor? Bai, ala da, Jon Maia, musikari, bertsolari, idazle, urretxuarrak 200 bat kanta idatzi ditu, 1981 ona hainbat musikarirentzat, bestea Anari, Negu Gorriak, badakizuen nola kantatzen zuen ez, kantatzen duen herri bat inoiz ez da hilko, bera ere ez badirudi ez dela inoiz hilko, eta bere 200 kanta horiek nolabait liburu batean bildu eta azaroan kantak beraiek eta kantaren inguruko historioak bildizu dituen elkarra argitaratzearen bitartez. Bada, hor barnean, kanta hoien hainbat bertsio egin zituen berak eta bertsio horiek bihar holtzaratiko ditu adibidez Azparnen. Bertaratu nahi dutenek eta aukera hori galdu nahi ez dutenek, Mendalde aretoan izango da kontzertu hori, gaur gauean, arratsaldeko 8:30 eta sarrerak 10 eurotan egongo dira eskuragai. Gonbidapena beraz, gaur eta orain urteurren berezi batera eramango gaituzu, ez da idati? Hori da, bihar Zizpa gaztetxeak, Baionako gaztetxeak 6 urte betetzen ditu eta azkeneko 2 urtetan COVID dela eta ez dute ekimen gehiegi egiteko aukerarik izan, beraz beharko besta izugarrizko gogoekin hartuko dute. Eguna, guraldi ona balimadugu, poteo batekin hasiko dute, Baionako hainbat ostatuetatik, eta gero bazkari izango dute Biltxokon, baina egun horretako hitzordurik garrantzitsuena arratsaldeko 9:00, gaueko 9:00 hasiko da Judas Argarateren kontzertuarekin, gero gaueko 10:30 Makonak eta Xiberrutzen kontzertua gaueko 12:30, guztia goizeko 2:00 akautuko da Jakabandase Beberen kontzertuarekin.
Plan izugarria beraz, hor Zizpa gaztetxearen urte urnaren kari eta amaitzeko igandean kanbora gonbidatuko zaituztegu Michel Abegeriren omenaldia egingo baitute kanboko elizan, arratsaldeko 5etan Peio eta Maialenen eskutik. Euskal kantagintza berriaren aitzindaria izan zen ere kanboko auzapez, senatari ere bai izan zen Uztarizarra, iazaren jaiotegunaren mendeurrena ospatu zen eta Michel Abegeriren lagunak elkarteak haren memoria ohoratzeko hainbat kultur ekitaldi antolatu zituen, aurten ere beraz, kontzertu berezia izanen da eta Labegeriren aldeko omenaldi honekin amaituko dugu beraz saioa. Ikusentzuleok, asteburuan!